usted? Ana, no, Ene, se mata el perregal de edad. ¡Oh, boy! ¿Pronto cochiste que usted? Ana, leo que doan, vete a la orilla, oída. ¿Esa moneda, Leo? ¡Y sí, Leo! Bebe un beco, susendare ya. Eta, cuchita Leo, el carrequín es torrial, dirá. El carrequín está que se torrería, baina oan, bisa, dos, bisquetan. Leo, se lajo, guapua da, Ni, guapua, bai, guapuara, baina sinvergüenza galanta, Nere, ze pasatzez atzu? Ai... Zerrez. Ze zan diazu, gutxi? Azko gizendu dela? Gizendu ez da gehi, baina alperri galduta dauena, bai. Bai. Zin dia, bruto gorri handi hori. Ba, hori zen, gutxi. Bola, soñiko gorri zekin bai. Bai. Ke horror! Ba bai, ke horror ba. Konturatu zen zelako gaizki josita daukan zeinekua. Eta gainera nola etorri leike juntzan urteko zeineko batekin konziertora. Besteik ez baka berzen bihu ba. Ez dakit zer ikusten dio Leo, ba ez bakorri. Ba... Este... Akutsi... Pablo... Horren gizona... Brasilea hau esanko... Baina ez dakizu honena! Ez? Zer? Dibortziatuta daude! Dibortziatu? Ene, nau me digaz! Horregatik juntzon Brasilera. Kutsi! La hui katolika, apostolika, romana... I dibortziada! Eta, kosia! Así está de gorda. Bai, gizon gozia. Gizon gozia? Ematen da, lehoi, krosken biak jola oantxen. No me extraña nada. Kutsi, beti izan da una roba, hombres. Bai, ba, Pablo ere ostuz izan da. Et! Pablo ezian ostu, Pablori, utzi nion, niz nahi inorren migarren platera! Ba. Los que faltaban faldudo. Ara, zeintzuk agerturia. Pablo? Pablo, kanpoko andra batekin. Bai. Horixia, ala morenia. Morenia. Baina morenia baino geixo, beltza. Beltza? Bueno, beltza... Baina bai, beltza. Bai. Brasilitik anekarreko zoan, Pablok. Bai, leike, bai. Baina... Oinun daude, ba? Ba, Laurak bat... Ea, Laura batea. Bat etxea dikuaz. Ene, estetik uste. Ai, ba. Manu, da bere bazteak... Tapatzen dizkidate. Ene, betxu. Zer? Zera. Pablo eta kutsi. Ez ziren hasiko da. Trapo zikinak alkarri botatzen. Trapo zikinak alkar botatzen. Pentsau ere zolakoi. Ine, ze mate horrek. Ine, nere begietan katarataik espadago. Horrek elkar dabitz. Hori da, elkar dabitz. Izaskun. Zela giniko dia elkartuta, dibortziatuta daude? Bai, papelian bai dibortziauta baina. Estas miradas... I esas manos que no van al pan... Izaskun, aldatu betaurreko horrek, ez dezu ikusten tiperrik ere ez da. Nere, nik betaurrekoak ondo dakar eta biztia hobetu. Bai, ikusten da. Ara. Betxu! Betxu nondako zen! Hemen aurreko aldian! Agur! Nere!
Agua zabalik harrapatu izue, saludo badarein ba. Ai, Allah.